Deskarga libre egitasmoa ezagutuko dugu erreportaje honetan. Horretarako Jimmy Bidaurreta eta Mikel Makalarekin egin digu hitzordua, Latin jazz eta salsa giroetan datorren banda ezagutzeko. Tinta negra, miren cómo lo miren con claridad, es cosa buena. Tinta negra, miren cómo lo miren con claridad, es cosa buena. Sale a caminar un rato y conocí una mulata, de las que solo mirarla la mente se te arrebata. Quise invitarla a picar algo rico y de buena pinta. Makala eta Bidaurreta dira egitasmonen bultzatzaileak, bien arteko lankidetza aspalditik dator. Ja dagoeneko urte desente pasa dira, esango genuke, hola, bazile moduan, mendearen hasieran, Bai. Mendearen lehen urtetan. Bai, 2003 urtean gutxi gora bera, ni garai hartan, negoen Estutalarri lanean Javi Pezekin, bere Pasaiko Trintxerpeko estudioan, Novophonic diskak izeneko zigiluan, eta momentu hartan iritsi zen garaia egiteko proiektu bat hasiera batean Digi-11 izena zuena, gerora Javi Pez Orkestra izena izan zuena, ezta? Eta disko horren ondorioz, elkar ezagutu ginen Jimmy eta biok. Eta hor izan zen Javi Pez Orkestraren Sports diskoa, grabatu zen 2003an, uste du? Eta garaten, eta hortik abiatu ginen ja bira batean, eta horre ja hasi ginen ezagutzen, hobeto, ez? Besteak beste, hori eta gero, hortik gutxira, 2005an, plazaratu nuen nik nire lehen diskoa Metaken, Makala Hondartzan, eta eroski Jimmyren laguntza edo kolaborazioa edo lana oso nabarigarria izan zen, ez? Esate baterako, esango nuke diskaren erdian, ez? Amigo, Amodios, Hambre eta, kantu pilo batean. Makala Hondartzan eta gero, Jimmy eta biok, genakaula olako gogo bat egiteko Latin proiektu bat, ez? Jimmy aspalditik lantzen ari zen soinu hori, esango nuke, 90 hamarkadaren azken urte horietan, ez? Egon zinen hainbat egitasmo. Bai, Tumbaito, Sonora Candela, eta gero Holandara hori da, 2 urte joan zen. Joan nintzen ikasteko Latin jazza. Bera, jakitua da olako lenguai musikalean, eta orduan, hori abantabaia bat zen, eta argi eta garbi, nik DJ bezala asko maite nuen Kubako musika, Puerto Rico, Latin musika, orokorrean, Nueva Yorkekoa eta bat, eta pentsatu genuen, ez legokela bate gaizki elkartzea eta lan bat burutzea, eta hor sortu zen 2009 urtean, ziklo honen lehen harria edo lehen ladrilloa, ez? Zela Vamos a Comer EPEA. Eta bertan, egin genituen, izan zen bi doble single bat, 7 besteko vinilozko single bikoitza, Madrilgo disketxe batean plazaratu genuena, Love Monk izeneko disketxea. Eta bertan 4 abesti zeuden, Máquina de Amor, Ska con Bugalú, Bacalao al Pil Pil, eta Vamos a Comer. Eta Vamos a Comer, guazen bazkaltzera. Eta pixka bat hori izan zen ja, deskarga libreren lehen etxe horren lehen harria edo lehen zutabea edo. Sí, oh. Sí. Yeah. Ganga. Etiketa, Latin jazzak eta salsak garrantzi handia izan dute diskoaren sorkuntzan. Nire ustez importantea da Latin jazza, baina salsa nire ustez da zutabe.
salsa modernoa. Bai, egun erabili daitezke hainbat termino, ez? Batzuek deituko diote New Latin salsa, beste batzuek deituko diote berdin da, bai, baina egia da guk amankomunean ditugun salsa doinu horiek Fania disketxea adibidez, ez? New Yorken sortutako disketxe hura, ez? Oso, bueno, da, inspirazio iturri nabarigarriena esango nuke, ez? Eta pixka bat hortik abiatu ginen. Zen gure modura omenaldi bat gaur egungo osagaiekin, ez? Elektronika, musika dantzagarria, pixka bat enfokatua ez bakarrik jendeari, disjokeiaren kontzeptu horretik, ez? Ni disjokeia naizenez, eta sorte handia eduki genuen, bueno, nahiko oihartzuna eduki genuen hemendik kanpo, bapatean Pariseko DJak, Londresekoak, Tokiokoak, incluso Nueva Yorkeko DJak bidali ziguten mezuak esan ez, jode, atsegin dugu pilo bat zuen lana eta ari gara bai pintxatzen eta ipintzen gure saioetan eta harrera oso ona edukitzen ari da, orduan. Izan zen guretzako sorpresa handia, ez? Biniloa guretzako importantea da, euskarri bezala eta bueno, norbaitek erosi nahi badu, gure Bandcampean, orruadiskak.com, Bandcampea eramaten dizu eta bertan bueno, posible duzu erostea biniloa eta bueno, placer badela guretzat Euskadi tropikalizatzea, nola ez. Deskarga libre diskoa bi musikarien batura da. Bakoitzak bere funtzioa du taldean eta kantuen sorkuntzan. Bai, prozesua, nahiko kuriosoa da. Ni Zarautzen bizi naiz eta Jimmy Jungitun, Araban, naiz Donostiarra izan, aspaldi danik han bizi da. Bere beste gitarrismo nagusia bada Big Band, Gasteiz Big Bandeko zuzendaria, eta bueno, bera ara joan zen, eta orduan, gaur egun ere posible da, ez? Naiz eta ordu bateko distantzia eduki, edo nizeraki gehiago, posible da lan bat sortzea elkartruke hori, ideia batzuk botatzen, nik ideia batzuk ditut, koro bat, edo ez dakit, influentzia bat, edo zerbait, eta berak noski gero, argi dago, bera da musikaria eta ni naiz disko jartzailea. Orduan, lan zailena diskoa sortzerakoan berea da, berak egin behar du konposizio, konponketa, arregloak eta lan zailena berea da. Baina, bueno, elkar truke badugu, ez? Nik ideiak ematen dizkiot, bueltan, gero bion artean badugu, bueno, gure eztabaidak. Prozeso desberdinak, abesti desberdinak, prozeso desberdinak. Ez da beti berdina. Bai. Ez dago trokel bat, kantu bat, ez? Bai, kantu bakoitzak badu bere prozedura, ez? Zentzu batean beak askoz gehiago lantzen du, eguneko 80 eta beste batzuetan erdibanatua dago. Baina, bueno, azkenean nik uste elkar ongi ezagutzen garela eta elkar ongi kudeatzen dugula sormena. Diskoan elektronikaren presentzia nabarmena den arren, kontzertuetan zuzeneko banda baten indarra nagusitzen da. Galdetzen duzunean, diskoa planteratzerakoan elektronikoagoa dela organikakin naztuta eta hoen bapatean erabiltzitzea guztiz organikoa izatea, bai, erabaki bat izan zen. Bueno, erabiltzen dugu deskarga kontzeptua, jam session bezala, jasean, latin musikarekin deskarga improvisazioa eta erabiltzen dugu. Bai, kontzeptua hori da. Azkenean deskarga libreren hitza pixkat horrei ekiten dio, ez? Deskarga dela, Dimik esan duen bezala, jam session bat, latin munduan erabiltzen den kontzeptu terminoa, deskargar. Eta libre, azkea guk nahi genulako gure erara egin. Elektronika nahaztuz, eta ortodoxia pixka bat aldenduz, ez? Ez izatea oso
bueno, metodoak esaten du horrela izan behar gara, bueno, guk askeak gara eta ematen gara gure libertadea egiteko deskarga libre bat, ez? Aukera ezberdinak ditugu, egitea elektronikoki laukote gisa, edo egiten dugu apustu bat, hola indartsuago, eta venga, egiten dugu seikote bat, eta fuera elektronika. Ausartu ginen, eta hor gabil. Zure hau xumea. Euskal eta kubatar musikariek osatzen dute deskarga libre seikotea. Esperientzia handiko musikariek dira, egitasmo berri batean murgilduak. Hemen alboan, Denis Barzaga, Ilizastiki, bera da Guantanamokoa, baina Donostin kubatarra noski, Donostin bizitzen duela 2 hamarkada. Baina abizenak euskaldunak. Euskaldunak edo naparrak. Bueno, vale. Bai, euskalduna. Eta bera perkusio jolea da, kongeroa, baina hemen gehiago gure taldean tumbadorak edo jotzen ditu. Gero dago bateri jolean. Eduardo Lazaga, historiko bat Kuban, txaranga banera perkusionista izan zelako, hori hitza handia da. Gero daukagu Jarean Jake tromboi jolea, baita ere kubatarra, Pinar del Riokoa. Eta bera, bueno, baita ere oso talde ospetsuetan jo izan du, esate baterako Mayito Riberaren orkestan. Orduan, 3 kubatarrako horiek dira, eta gero euskaldunak taldean. Jomes, Txono beste Jartzu. historiko bat. Noski, Bapeko gitar jolea, gerora ere ibili da beste hainbat taldekin, eta gaur egun jodederakin. Eta guretzako ezinbesteko musikaria, eta ezautzen duena oso ondo zaporea. Los movimientos de la gente común y corriente le falta la fe, le falta la energía para sanar sus heridas, pero no le falta maravilla. Emakume ahotsak ukitu berezia ematen dio diskoari. Bide horretan ederra da Fetzilaren ahotsa Batxesi deseos abestian. Bai, noski, emakumearen partaidetza oso garrantzitsua izan da gure lanetan. Aurrekotan ere, Vamos a Comerren kolaboratu genuen Rumaniako, Moldaviarra. Biorika Gertesku eta... Atanasov, Biorika Atanasov. Atanasov, barkatu. Eta oraingoan, Fetzila. Fetzila da Erresuma Batuko abeslaria, rapera bat. Nik baditut kontaktu batzuk Londres aldean, Callum Simpson izeneko laguna, eta askotan bertara joaten garenean laguntzen digu, ez da manager, baina erdi managerra. Jaialdi hainbetatera joan gara, Denisekin ere, Glastonburin egon ginen ere, eta berak proposatu zidan, hemen dago abeslari bat, agian prest egongo lirateke zuekin kolaboratzeko, eta ez da ideia txarra, eta egin genuen internetez, bera ezagutu gabe. Eta bitxikeri moduan, polita izan zen, ezagutu ginela, aurten Londresen, Brixtoneko Jutanan izeneko areto batean, jotzen, taula gainean. Tipa etorri zen, eman genion diskoa, eta bestuzun gurekin Batxesi deseos kantua. Eta bertan ezagutu ginen. Azken boladan geroz eta ugariak dira gurean, erritmo beroetan datozen egitasmoak. Gutxi dira oraindik, baina proposamenak badira. Nik askotan bidaiatzen dudanean ikusten ditut olakoak kumbiarekin eta kriston indarra dauka, eta baina azkenean anaiak dira, kumbia, salsa eta olako erritmoak anaiak dira, eta hombre, izango zen ederra bapatean eszena bat egotea, ez? Gu bezalako taldeak badauz beste batzuk tiktara izenekoak, eta hola, bapatean egotea salsa
euskal salsa zera bat, estena bat izango zen ederra, zergaitik, Bai, esandakoa ni disko jartzailean naizenez, dantza elementua oso importantea da nire musikan. Eta Jimik ere atsegin du, proiektu askotan parte hartu izan du dantzagarriak direnak, nazten dutena pixka bat elektronika eta musika organikoa. Eta orduan, argi geneukan hasiera batetik oso ondo naztea posible zela, eta esan genuen zergaitik ez apustu hortik doa, azkenean musika garaikidea egungoa badu elementu asko, eta zentzu horretan argi geneukan sortzerakoan bai Vamos a Comer eta bai gerora etorri den Deskarga Libreren diskoak edukiko zutela pisu handi bat elektronika musika dantzagarriarekin egindako kantuak, sortutakoak. Diskoa kalean, Euskal Herria tropikalizatzen jarraitu nahi dute Makala eta Bidaurretak. Datozen hilabeteetan, zuzenean aritzea dute asmo. Viniloa atera zen otsailaren azken egunetan, eta nik normalean saiatzen gara disko bat plazaratzeakoan berehala gira bat egitea, aurkezpen bira bat, eta horrela egin genuen, martxoa, apiria eta maiatza bitartean, eta seikote moduan Euskal Herrian mugitu gara, dozen erdi bat bolo emanez, hemen, Gipuzkoan, Bilbon eta bar, eta gerora ere ni ere DJ moduan, saiatu nintzen ere Europan barrena, hainbat hiriburuetan joan DJ bezala aurkezten Jimmy etorri zen nirekin, Londresera esandakoa, eta gerora udaran egin izan ditugu hainbat bolo, Donostiako Jasaldian jo izan dugu duela gutxi, gaur bertan hemen Irunen, eta momentuz poliki-poliki, azkenean ere, nahiz eta Jimmy eta biok aspalditik elkar lana burutzen ari garen, egia da seikotea hasi berria dela. Sei lagunak elkarrekin jotzen, ez da amagu, ez da urte bat, ez da urte erdia, esango nuke, martxotik honea. Beraz, ez dakigu zer gertatuko den, printzipioz jarraitu, aurkezten, denborarekin, eta etorri beharrekoak etorriko dira. Ya yo me vine a cantar y a todos yo los invito para esta